Iepale lagunok, eguerdion, hemen gaude, bor, gu hemen eta zuekor. Poeta etorreza gaur, Oso. Bai, atzo, eta gaurko errezeta, atzo egia esan, egun asteazken tradizionalak izan genituen, eta bi errezeta tradizionalak genituen, eta gaurkoa ere oso tradizionala da. Ingo duna azpizuna, Chateaubriand azpizuna, biarnoko saltzarekin, eta ero lagungarri moduan, olako patata batzuk ingo ditu labean erreta, hori lehen aukera izango da, eta biteliren aukera nondik joango da? Ni Chateaubriand kinoa, olala, nik kinoa, barazkierreekin, eta gero ingo dugulako tahini saltsa bat. Bikai. Orduan, fuerte hasiko gara, eta fuerte jarraituko dugu, eta kontua da, kozinatzen ibiliko garela, eta kontu kontari hemen zuentzako. Horrela doa lehen errezeta. Patata garbitu, ataletan moztu, espezie ezberdinekin ondu, oliba olio txorrota bota, eta 200 gradutara ordu erdiz labean erreko ditugu. Bien bitartean, ospina eta ardoa estragoiarekin eta piperbeltzarekin murrizten utziko ditugu, eta beste sartagin batean olio eta gurin pixka batekin tipulatza erregosten jungo da. Behin murriztu zaizkigunean ospinata, gehitu ingo diogu tipulatxari horri, eta hori gordingo du geroko. Gurina maria bainuan urtzen jarriko dugu, eta gero biarnoko saltza egiteko 3 gorringo jarriko ditugu, gorringo hoiei tipulatxa gehitu, eta gero gurin urtua gehitzen jungo gara adaskarekin arrotu bitartean. Biarno saltzako orde, eta bukatzeko azpizuna lotu ingo dugu, katzarekin da piperbeltzarekin ondu, gorritu, eta 200 gradutara 6 minutuz labean erreko dugu. Atera, moztu eta zerbitzatu saltzarekin eta patatekin lagunduta. Azteko da Chateaubriand atala da azpizunan atal lodia. Hau, gehiago izango zen, atzo, arategira berandu joan nintzen da kasualidadea beti izaten du eta azken punta. Hau izango zen filet mignon. Filet mignon da bustanan, azpizunan bekaldea. Nik indudana da, atal hau erabiliko du, lodien adala, baina berez, oraindik arantza, desente jungo zen, eta lodia beharko genuen. Eta hau, punta aukendu diet, eta hau normalen erabiltzen da, ero holan xerratan eskalope batzuk egiteko, ero bestela, olako tartar bat egiteko punta horretako izaten da. Hemendik gorakoa izango zen azpizu moduan zerbitzatzeko. Gehiago izango zut. Hemendik gora, baina labean erre behar dudanez, punta honekin geratu naiz, da dauena dau. Patatak esan dagoa, inditut ondo garbitu, ingo ditu ataletan moztu, eta hauek ingo ditu hori, hemen nik egarri dut kasu honetan, botako dugu lehorrean. Tipula, eskaia, albaka, eta, oreganoa, parkatu, eta baratxuri lehorra. Horre bota, eta labean erreko dugu. Eta ezer baino lehen, gurina urtzen jarri behar du, beharko dut, hemen. Eta bestea, azkenean, biarnoko saltza izango zen, holandar saltza bezala, ez? Maionesa bat, baina gurinarekin egiten dena. Eta Maria bainuan, suabe, poliki urtzen joatean nahi. Zior, nolan da? Zeran dau? Zenbatera? 5 dau. Laura? Bai ez? Ploplo. Vale. Ploplo, vale. Hori. Chateaubriand izena, ostras, dotoria, irakurri gotenean gaurko gidea, Chateaubriand azpizuna, zigorrek esan daben bezala da, haragian mosketa. Eta izen hau, bi teoria desberdinetatik datorrela esaten da. Lehengo teoriak esaten dau, lehengo Chateaubriand bera diplomatiko bat zala, eta bere sukaldariak ataratako olako, errezta batetik, izan zala, 1820an, eta beste batzuk esaten dagoela datorrela Chateaubriand herritik. Duela olako eskualde bat, udalri bat Frantzian, eta bertan oso famatua dela bertako behi haragia, eta bertan asmatu zala. Orduan, bi teoria dauz, beti bezala teoria asko sukaldaritzan, inork ez daki holan zehazki zeina, baina gauzia da, Chateaubriand. Argi dagoena, nahi dut esan, diplomatiko ero jauntxo horren aldetik basan, bera etzala izan sukaldaria. Argi da. Hori nik uste dut horri danetan geratu zaigula oso argi. Hori da, sukaldari beti izaten zala. Beti izaten dela. Eta, ulertzeko, igual zure harakinak, ez da jakingo Chateaubriand zedan, eta zuk esan, azpizuna nolan, zati, lodixena, atala, erdikua, hori,
dotoria, holan gabonetan atalaten dana plantxan, da gustatzen dana. Prestaketa hau normalian zerbitzatzen da biharnoko saltzakin, Bai. hau da erdeaz beharnesa saltza ditzen dana, hori gurin bila batekin joaten dana, eta sukaldari frantses batek asmatu zauen, nola ez. Eta gainera izan zen, sukaldari berdinek asmatu zauena patada sufleak, oindala Bai, gutxi... inoiz zigorrek lortu ez duen aitea. Bai, txorienen, baina lehenko gunean, behitu, justak eta algoritmoak edo sare sozialetan, bidixo bat agertu jaten, nun truko bat ematen zauen, hori bai ala bai beti atarateko. Beti, bai edo bai. Ekarriko zut. Karre. Ekarriko zut eta, bueno, eta probauko bia 3. aldiz, ondo ateratzen dan, edo ez. Baina, gauzia da, saltza hau itxeko, bueno, saltza erresa dela, osagaien aldetik eta, baina, etengabe joan bida bueltak emoten, eta lehen ezaguzu, holandar saltza baten antzekoa dela, ez? Berdina da, azkenean da, maionesa bat ingo du, gorringoak ere heliko ditu, baina maionesa honek berezitasuna daukana da, izango dela gurinarekin, olioarekin bari, gurinarekin lodituko dula, eta bai ero bai estragoia eramaten du. Nik kasu hontan estragoia banekien freskoan enuela lortuko. Berez estragoi freskoarekin estragoi lehorra badaukazu aukera lortzeko. Orduan nik estragoi lehorra ekarri dut hemen, eta berezitasun hori badauka. Gero baita ere, hori, tipulatxa ere beti eramaten du, eta gero, holan, azido puntu ero, maionesa batek izaten duena, ospina, limoi zuku pixkatek eta ardo txuriak emango dira. Ona, goxua. Egia da, bitxik bai. Zer, Patri, hau, labera, 200 gradutan, 30 minutu, eta hemen, zuek gustoko dituzuen espeziak, bota, piperrautza bota nahi badiozue, pikante puntua bota nahi badiozue, zuek eskuda daukazuen, kontu da, ingo ditula, labean erretako patata batzuk. Oso ondo. Errexia dala, bestia baino, ez da, muitzen ibili behar. Eta goxuak ataratzen dira, beti. Eta oso goxuak ataratzen dira, beti. Hori da. Ointxe, astu inaz, zeri buruzin berba. Zehozei buruz gabizen berba itxen? Zigorrak esan daben bezala, egia da, estragoia zaila izaten dela freskoan aurkitzea, bakarrik igual enkarguz edo leku oso berezixetan. Igual, geixo bebai, horako landariak eta saltzen dituzten tokixetan? Bai. Bestela, etxian, igual, baratzien edo jardinen edo balkoian aldozu ezuek landatu. Baina, egia da, belar bat oso berezixa dana, sukaldaritza frantzesan asko erabiltzen dana, eta izaten diolan surtoinak luziak, eta ostuak be, luziak izaten die, berde kolorekuak, eta, bueno, oso antioxidatzaia izaten da, eta gastronomian baino lehen erabiltzen zen sendagai bezala, badidez, sugiak edo hainka itxin basotzun, hori holan lehuntzeko apurtxo bat, eta bebai, vitamina C pila badaukanez, eskorbutuantzako erabiltzen zen sendagai bezala. Abito. Beraz, bueno, eixa kuriosidadia dela, nik ez dut sekula erosi, ontxe, bueno, emadotzatolan, sudurra urbilu eta usaintzeko, eta egisa da, naiz eta lehorrian egon, aukala bere ikutu berezia. Patrirekin hitz egiten da esan diot, bueno, hau, lehen jatetxetan da lortzen genuen, eskatzen genuen gure fruta dendano eskatzen genuen, dekartzen ziduten, horrek azkenean, berkau bilbautik eta olakoetan, eta esan dit, lehorrean baina beti dauta, zer da, persia moduan ez daukala sustantzirik ez ezer? Ez, usaia badauka eta indarra ere badauka, orduan... Eta etortzen da, Bai, etortzen da. Hemen, jarri ditut, ospina, 3 koilarakada ardo txuri, piperbeltz ale batzuk, eta estragoia. Honek murriztu inbar du. Eta hemen, oliba txorrotara batekin, beste, oliba gurin pixka bat, eta inguna tipulatxa erregosten botako du. Hau, erdira murriztu danean, ona gehituko du, eta hau izango da gure biharnotar saltza honen oinarrea. Oso ondo, eta gaur klasiko joko dugu, orduan azpizuna, gatzez eta piperbeltzen onduko dugu, eta normalien aragisak holan itxen di, ez? Baina, alata bez saltzen dituzte gatz batzuk, zenbat daude gaur egun, zenbat zabore, zenbat? Pila bat, baina saltzen dituzte gatz batzuk bai, gatz eta piperbeltza batera saltzen dituzten. Bai, hori nik beti esaten dut hori horrela etorri behar zala. Bai? Nik beti erabiltzen ditut bian astatuta. Beti, entzalada bat entzako bai? Nik entzaladai, nik... Piperbeltza bat entzatzen entzaladai? Entzaladai. Nik ez. A ber, Entzalada mista bat olan, letxua da, tipuleta da, nik horra izan lehen mailako teknologia hosteleritzan. Nola da, ospin olio klasikoa. 3 olioana, bat ospinana, gatza eta piperbeltza. Piperbeltza nik jatetxetan izan dudanean, jatetxetan beti piperbeltza bota dio. Nik entzaladai eta ez. Piperbeltz txuria.
eta ematen dio, beste ikutu bete, dan altzatzen du nik, eta, bueno, eta gero, eta gehiago, hau da, urtekin, inkretxen dodoia. Bai, neurria ez da berdina, gatzana eta pipereltzana, auskalo eta gizen neurri jarriko itxusten nazketa horreitan. Baina, bueno, gauzia da, gatz aromatizatuei buruz ingo dugula berba, eta egisa da, asko dauzela, ez? Euskal Herrian badauz gatz famatu batzuk, pare bat. Eta saltzen dituzte olako nazketak, ez? Daukotze gatz larria, baina gero daukatze gatza, limoian birrindurakin, gatza belarusaintxuekin, piperbeltzakin, espeletako piperraekin daukate, gero baratxuriarekin bebai, oso ezaguna, guk gaina horiek txorien izan ditugulako, beraiekin egon garenean, eta nik egi esan, hartzen ditut, baina gero ez dit erabilpenik ematen. Kontuatzen naiz hor, azkena legunean erabili nuen, eta gero ikusi nuen iraungitze data, eta 2020. Bueno, orain denbora falta da, ez? Iraungitzeko, baina hori... Zu pro da, gazixa egoten bada, balita, berdin balita. A ber, eta zenbat... Niri ketua asko gustatzen gat. Holan, bere zixetatik ketua asko gustatzen gat, eta egisa da, espaziatuak diena, bebai, egoten die pare bat, ona dauzelan tomate lehorra, oreganoa eta tartien daukienak. Bat dau, bere zixanik enagoela ezagutzen dut, ez dutela sekula ikusi, gaina txisteak indoia. Zeda, gatza eta alga nori. Eta? Nori gustatuko zaio hau. Txoin, arraina, itxaskiek eta sushia gustoko duen edo nori. Bueno, egisa da saltzei justela... Ales, geldio, lasai, hartuen nasa. Gatz desberdinak, gatz espeziatu desberdinak, baina inoiz ezin gara konfundiru espezieekin, espezia nahazketekin. Ze badauz batzuk, nik espezia nahazketak asko eroste ditut, tako mexikarrak eiteko bat, gero, ez dakit, barbakoa beste bat, espezia txinatarrako lan, bost espezia txinatar nahaziak, eta hola espezia nahazketak pila bat ditut. Baina hortan be, osagaiak ikusi inbidie, ze askotarikoak espeziak baino, izaten die, erderaz deitzen da, sazonadoreak. Osa, gehigarriako lan altzatzeko zapore artifizialak. Gehigarria baino gehiago, lehenengo osagaia beti gatza izaten da. Eta gero espeziak bai, nahazketak izate ditu, baina, bueno, gehiago izaten da gatza. Orduan, hortan be, zuk ikusin biozu. Batez be, bezakit, jakinean gaine egoteko ze erosten dozun. Ze bestela supetzatzen dozu, honek ez dauka gatzi, bakarrik espezia die, eta jo, igual gero, igual osasunagatik edo saporian, atzera itxotzu. Orduan, nik gomendatzen dutzuet osagaiak beti ikustia espezietan bebai, ze sorpresa pare bat aldozu eraman. Gero eta, ia danari gehitzen zaio, zerbait. Eta nik enak izena da, umiek, txikisek, ontsa daukaten ez, kuadriako pila bat ume txikisekin eta, ezin jakela gatzik emon. Aurrekoan... Oin gatzik bezitzai eman? Oinez, aurrekoan etorri zan lagun baten umia etxera, eta, jo, ze baskalten zaben da, humusa zaukan. Jo, humusa zelako itxura. Joan nintzen hartzera eta nik, honek... Probatu alduzu gatzarekin zego xoa dauen? Ez dauka gatzik da, ez umiek ezin daue. Zemat urte dauzka umeak? Ez bat. Eta ezin dute zer gatzika, oin ezin dute hartu ezak? Oinez, uste dute haitxin inbidala. Bueno, ez dakite igual euren aukera da. Zer gaitia ero? Uste eta zurriakin berdina, osasun handako ez tala... Hombre, argi dago. Ez tan esainona, itxoiten dio, bueno... Ez dakit, geruz eta berandu hau sartzeko... Bueno, jakin esan zure laguna lasai, gero alperrik izango dela. Zer erosiko dituen litxarkeri guztiak gatzpila bat daukate. Horretan nik ez dakit, arautegi, ez dakit nola dagoen araudegia, baina horregia da, ez dakit eskua sartu beharko zan ere, hor eta freskagarrietan, Hor hasi dira freskagarrietan da pixkat eskua sartzen toki batzuetan, Katalunian beintza bai, hemen tardatzen nahi dira, baina holako zerbait, zegero ikusten da, gaur egun umeek eta hausapaiak oso, daukate, altzatuta dena, bai, gozoa, bai gazia. Eta normala da, txikitatik azten dituzten ditxarkeriak nundi doazen ikusita gero, xauena, xau. Hori da. Bueno, hemen, gurina urtu da, ikusi duzue, nola dauden bi geruza, hau, nahi ta indut hemen, kristaleskoan ikusteko, hau bekoa, guk koipea nahi dugu, hemen gainean da ona. Hau izango zen, erabiliko duna maionez egiteko, hau izango zen, esnearen osueroa ero raspian dagoena, Horrela, guk gurina bakarri nahi dugu. Eta hemen, dagoeneko, hau, murriztu da, erdira gutxi gore da, eta ingo duna da, no sei, oin, gehitu ingo diet hemen, bai. Eta, pum, hemen, zigorren sudurzulo eta dana, baina, bueno, ja, egia da, lurrunduta dagoela, eta ja indar
askorik ez dauka. Utziko dugu hau pixkat murrizten, eta bien bitartean nahi naiz, azpizuna, bueno, azkenean, hau da bakarrik, gero dena berdina juteko eta polita izateko, Ez daukau zertan hau egin beharrik. Formian da, gainera, zuk igual, ez tozun esartu hain zatilo disa, gehiago piltzeko. Oin antzeko haiten da, orduan, lehen hemen bekoa finagoa zan, ezoin ja, dana trinkotu egiten dugu horrela, eta, bueno, dana geratzen da antzera baten, ez da antzekoa, baina, bueno, antzera baten. Oso ondo. Eta gatzak nik adibidez, etxian, ez ditut aromatizatzen, normalian ez daukatu itxurarik, beti eroste itxudenak eta, baina olixotan aukate oitxuria da, gustatzen jat, gatza ez bezala, olixo bat botatzea botila baten, eta gero, ez dakit, lau pipermin, eta berak atzatal bat, edo olako gauza bat, zure oliba olio pikantia iteko. Eta zeri botatzeko hori gero, Patri? Zeri bota? Hori zertako erabiltzen, nire esan, pasta eta pizzan hori beti. Purean asko gustatzen jata. Adibidez egiten dut kalabazinakin edo brokoliakin edo porru patata batzuko lan purek, eta gainetiko lan txorrota da gustatzen jat gordina botatzea. Baina osea, da gatzan bezala, azkenean gatza limoiakin. Zeri botako zazu, dan nahi ez. Igual arrain batek eskatzen badotzu. Bizkotxo bati, ez dakit. Pasta bat adibidez kalabazinakin, kuiatxoakin eta limoiakin hortan bebai ondo joango zaran ikutu fresko bat, baina ez da nian. Nik uste olixoakin bebai berdina pasatzen bada. Ondo. Bale, hau. Zein da goikua, Patri? Goikua, hau. Hori, 0. Bale, hemen. Holandar saltza iteko, Maria bainuan behar du. Horretako, ingo itxugona da, 3 gorringo hemen jarriko itxugo. Eta nazten jarriko, eta hemen Maria bainuan, gorringoak arrotu ingo ditu pixkat, Gero, gehituko dio, zaporea emango diona, oinarria, hau dala, gure tipulatxa eta hemen lehen izan ditugun likidoekin. Eta ero jungo naiz, ingo dana da, hau nahi nuen egin, Ez, hau nahi nuen, bai. Horrela hobeto banatzen da, eta bla bla bla, horrela, bai, eta gaina esaten dute, nola esan hori, truko hori zegoena sare sozialetan? Botillakin hartu opzio. Ez, hori, abestea zan, baratxuriaren ematen masa puntan, horrek lehortu eta gero hartu, eta holan, eta ez du ies egiten, zebakizu da hori pixkat, likatxua dala. Labankorra izaten da. Kola funtzio ere egiten duela, baina, bueno, betiko, bueno, ja, berdin, hau horrela, hobeto banatzen da. Bitxu, janintzen, gonbidatu zuztien olako gozari batera, denda batek, eta ekarri zabien Madrileko sukaldari bat, haunek, arrautz benediktinoak egiten. Benedikt arrautzak. Txorien egin ditu. Hori da. Oso goxua dauzena, niri gozatzeko pila gustatzen jat. Lana daukiez, azkenean, holandar saltza bat egin biozu, eta hori, ugitxo batzukin, eta irugiarrakin, bikain. Berdina joaten badie, izokinketuakin, horre die, royal arrautzak. Oso goxua bai. Eta hori, holandar saltza batekin, eta behitu, neskiak pasau zauen ardurakin, Zeratik ardura? Bera etorri izan da, Le Cordon Bleu, eskolako basukalari oso lan prestua, da profesionala etorri izan, eta Benedikt saltza igual, ez dakit, 3-4 aldiz moztuin jakon. Eta gero neskiak, eta gu, gauzen, zan lagun arteko gauzen 8 edo 9, eta guk izaten, baina berdin da, neska, lasai, baina hori pasazen olako ardurakin, edonere aljako pasau. Eta ondo etortzen dara, guk? Eta bat ez bezuria ez dan sukalde baten. Urduri ze, publikoa daukatzu aurrian. Eta orduan daukatzu presio hori da. Normalen pasatzen dira, holako gauzak. Guri hori, guk egiten dugu hori showcooking bat eta egiten dugu hortik, batzutan eskertu egiten dugu, mostea, gero, moztu intzaigu. Egiten duzu, grazia, hau ez da inoiz mosten horrela egiten baduzue, horrela ez da inoiz mosten da, moztu egiten da. Eta jendea barra egiten dut, bueno, baina gero konpontzeko aukera ematen dizu. Azkenean moztu, jendean moztu egiten zaio, guri ere moztu izaigu moduan, ero niri zenbat aldiz gertatu zai, pilpilarekin. Bueno, nire dakit trukoa, beti pilpila fenomeno ateratzeko, eta ez da izer, ero, batzutan ez da ateratzen. Eta hor, ni gaina trekelan jartzen naiz, eta txokoan zenbat aldiz, gaina txokoan
entzuten dizute, sukaldaria eta hor pilpila egin behar du, nola egiten duzu? Eta inguruan pila bat, eta moztu, eta konpondu arte, eta beti konpontzen da, Pilpila, beti konpontzen. Ingo duena da, bitu, labekoa izema falta zaio, 17 minutu. Azpizuna berez, izango bazan Chateaubriand altala, lodia, beharko lituzke 200 gradutara, 12 bat minutu. Ekusita zea taldan, nik uste dut honek, hemen gorritu eta pixkat, 6 minutuan egin da hongo dala. Ordan, labea hor daukaula baliatuz, ingo duana da, bueno, bello, behar saltza oin jungune iziten, zune usuko, kontari, itza zurea da, Patri. Eta nik, ikusi duzu, hemen banatu indut olioa, hemen daukau koipea, eta ingo duguna da, gatza, eta piper beltza, eta pixkanaka, jungo gara, gehitzen, gure, gurin koipea, esan dezagun hemen, ez? Oso, no? Eta mosten bada ekipo adi kamarak, Bakizue moztu eta gero agertzeko dana konponduta, Bakizue jokaldia zein dan betikoa. Bueno, ia, ez nik kontago inotzun historia apurtxo bat, Euskal Txuleta egia da gure gastronomiako ikur bat, ez? Jendia tortzen dela, leku askotatik, Euskal Herria noi ez da, ze janbizu da, txuleta, ez? Beti mengo, seinale. Baina, 60. hamarkada baino lehen hau, gure txuletiak besta ez zaukan olan kristoneko ospia. Zelen industrializazioa baino lehen hau, jendeak aberiak zauzkan bat edo bi esnerako, bestia holan hori ugaltzeko, eta soruak, landiak etzien holan oso handixak, beraz, jendeak zaukan. Etxerako berzan, gana, esan, ustiapena hundik holan araien. Horria, etxekua. Baina gero, industrializazioa etorri izan, teknologia bebai, eta jendeak, abere pila bat izaten zitxun. Eta, horaz izan... Gaur ezagutzen dugun, erretegixak, eta olakuek sortzen, azkenean, aragi horrei, irtera emoteko. Hori bakizun hondi izan zen, gaina, lehen, baserrizetan da, idiak ibiltzen zabi esan. Horrek idiak, gero, traktorak eta sartu zituztenen, oie irten bide, eman berzitzaien. Eta idiproetan batzuk ibiliko zituzten, baina besteak... Baina danak, Danak, ez? Orduan, besteak, txuleta. Hori da. Eta garai horretan sortu zen, Casa Julián, Tolosako lan famatua dana. Eta hortan bebai, azizien olako lehiaketiak, eta norekin gozaren txuletarik onena, txuletarik haundixena, eta olako lehiaketiak. Eta egisa da, lehen izaten ziela gehiago, baserrixetakoak, baserrixak, hausuak, herrixak, norberak, hauskezten zen. Baina, ointxe, lehiaketa horretan gehiago izaten dira erretegiak eta jatetxiak, ez? Gaur egun idixako lan jendeak ez dauka... Idi gutxi. Gaur egun behia jaten da. Eta batzutan, hor pasatzen nahi dira batzu. Ondua, ez? Badakizun mazera gaur egun ontzea, eta entzuten dituzu hor ontze batzuk, ez da izen bat egunetakoak, hilabetiak eta esatuzu. Ostra, batzu ja dira gazta urdinan itxura. Ikuste ditu batzuk eta zaporian batzuk, eta nik, honek txuleta baino gehiago zezina emoten dago. Egia da txuleta bat, bai. Beia hil berri, zu txuleta bat ematen dizute. Igual hori ez dauka zaporerik. Ez, idi honena, ez. Lehenengo egunean, hildakoan, ematen dizute, ezin dizu, hain gogorra dago, ezin dela jan. Hor berez, ja, 3. egunetik hasten da biguntzen. Hor esaten da puntu egokia, hilabete, eta hor teknika ezberdina dago, bat dago utzean enbasatuta, bestea da kamera kontrolatu batean, gradu bat eta 3 gradu artean, temperatura hori izan behar da, eta zetasuna eguneko 60 eta piku artean izaten da. Garrantzitsua da horiek gantz desente izatea kanpotik, eta lan hor onjoak egiten dira. Hori usteltzen azten da. Baina daude batzu, toki batzuetan, nik uste dut pasatzen ari dira. Arautegi hemen usten dana, beste herrialde batzuetan agian esan utziko. Eta, gaur egun horren pixka polemika badago, ez? Ontzegi, gehiegi, gutxiegi, ez da izan. Hona badu. Polemika ez dakitze hor, baina kontsumo aldera bebai behitxuta, tokiko beixa eta ez da inbeste kontsumitzen, eta gero danok itxen da kanpora, herberetakoa, Poloniatik, Alemaniatik, batean Galiziakoa edo, igual, urbila hau dagoela ekarriko dituzte, baina normalian kanpokoak izaten didana, eta hori da apurtxo bat, Bai, tamalga beixa. Bueno, baina hori
nik uste dut, zenbat konsumitzen, zenbat txuleta jaten dira. Herri txiki gara, ez da uste golako ustiategi oso hundiak ere. Orduan, bueno, ez dakit kontuan kalidadeagatik, ero kantidadeagatik, bai, ez? Biak izango dira pixkat, ez? Ez dakit, lehengunen kalidadeagatik, ontsutziko zuerreze, proba nauen, nik uste dut, nire bizitako txuletarik txarrena. Bai, Bai, gonbidapena izan zen, opari baten barruan izan zen, da nire koinatuek ezoskuen, bia ferrata batera, gero hotel batera, gero bainuetxe batera, asteburu osua, eta gero bainuetxeak... Dena ondo, kenduta... Dana ondo, bikain asteburu izan zen, benetan, pasada bat. Baina gero, bainuetxeak zaukan jatetxe bat, eta eurak jakin barik, bueno, hango menua bai, bainuetxea egin da ostian, da geritzen zua dizeste hemen bazkaltzera. Ostras, zerako aragi txarra. Baina, zer, txarra zelan, zaporea, gogorra... Baitu, zaporia ez zaukan, gogorra, labanak bebai txarrak, mosteko zaila, eta gero, ez denizek eta ez bisok, nik utzin naben erdixa, eta denizek bebai erdixa baina gutxi, ezin zan jan, murtxikatzen zitzuen, eta eske bola atalaten zan, ezin zinun jan. Egun bat egon zan ontzen bakarrik. Ostras, rigor mortise izango zan. Rigor mortise izango zan. Eta nik gero pentsatzen dagoen, beiko itxaua, hila, eta zertako, bueno, honek merezi izango da. Bai, hemen, betxu, zua itzalita daukat, Maria bainuan daukat, epel mantentzeko. Azkenean saltzau, epela nahi dugu. Limo izuku pixka botaio da azkenean, bisiputu bat emateko, horrek. Eta holako kolore horixka honek geratzen da. Bai, eta gero, gorringoa dira azkenean. Gorringoa gehi gurina. Hau da, potentea ez, urrengoa. Eta bain behar duguna da, zartagila, topera da, buiakaia funditu behar dela, eta orduan, olio tanta bat, eta gorritu ingo dugu gure azpizuna. Horretako lehengo, gatza, eta piper beltzanik, esan nizuen, batzuk daudela oin teoria batzuk, zeintzuk esaten duten, piper beltza ziratik ez dala, bota behar, erreiten dala. Beti izan dut horrela. Eta nik ez diotartzen zapore golan txarrena. Chateaubriand benetakoa gaina gero gurina eramaten du. Gorritzen da ez olibolio horrekin. Orduan gero hor badukate gurin pixkat urtutakoa, gaina gurina. Gia izango zana, ez? Bai, hori da. Hori botako diogu. Eta ingo duna da, gorritu. Eta ero, esan dakoa, 6 bat minutu labera joango da. Berreun gradutara. Egin dagoen arte, gero, xerratan moztu eta patatekin bate, zema falta 6 patatei? Lehen amazazpi, 10 minutu. Ontsa 10. Oso ondo. Behin baino geixetan, egin jau berba hemen, olako, aragi artifizialan inguruan, eta azitako aragian inguruan, ez? Beti, etorkizunera begira, hori helduko da, ez daki, bai. Bueno, badago ontsa enpresa bat, Mosamit deitzen dana, herberetako dana, eta badabila kudeatzen, baimenak eta Europar Batasunean aragi hori saltzeko. Beraz, errealitatea hor ate joka. Gantza nahi dute, saldu. Bai. Aragi horren gantza artifiziala, ez aragia, gantza ere aparte egingo dute. Bai, zer da, zaporea amateko gauzei erolako. Hori da. Bai, indartzeko zaporea, eta ni normalean arategira juten nahi zenean, esati, txuleta ez du nahi. Gantza moi dazu, kilo erdi gantz jarri dazu, mesedez, gero horrekin maionesa bat ingo dute. Egin alda, maionesa, oso goxua hartzen duzu, txuletanen gantza urtu eta horrekin maionesa bat. Guk ingo duen holandar saltza bezala, baina gurina ero kilore olioa eragota beharren, txuletanen gantza eta horrek ematen dio lako ikutu bat. Eta buiak adoenez... Barrura. Eta horrekin tartar bat ingo bo? Aregaz, tartar, bitu, karpatxio bat imar dut. Venga. Karpatxio asmoa daukat, karpatxio iteko izango zen, hau hartu, atal hau, filmarekin. Hau, etxean, itzazu eskuekin egin, egingo zareteta. Filmarekin bildu, eta ero izozgaioa sartuko du, ez arbogota da, izozgaioan daula gogorra, eta gero, ez dakit nozingo, naztuntan ero kusiko du. Vale. Hartu, eta ero gogorra dagoen, zatik da gogor, gehien bat, fin lortzeko mostea. Bestela, oin biguna dagoela eskenuke lortuko karpatxio bate behar luke moduan fin mostea. Jatetxetan iten da, gero, urdai azpiko mostekoarekin, fiz, eta gainean, hori, badaude saltza ezberdinak, badau bat oso goxua gustatzen den apiak, gabonetan inuen, kaparrondoak, antxoa, ziapea, oliba olioa, eta esaten hori, honekin, bai, ondo beratzen da. Bai, oso ondo beratzen da, eta ingo izuenik. Oso ondo. Hau, itzaldu,
Horri, 6 minutu falta zaizkie patatak, eta hori izango da, honek barruan eramango duen denbora. 6 minutu eta bagatoz dastatzera. Ai, ama. Bueno, a ber nola dagoen. Ia zelan dauen barrutik, ez? Ia zelan dauen barrutik. Behitu, patatak, txura hona dauke. Bai, bauki bai. Holandar saltza indudana da, hartu, berrindu pixkat, holanda piper beltzaleak eta zeuden ez da hori. Biernotar saltza zen. Bierno, bai, hori da, bierno. Arrazoi guztia daukazu, batez ebitele. Eskerrak hemen zeuden. Hor frantzesek esango dago, Bai, parkatu dugu diesa da. Hau ez da herberetakoa, gurea da. Ta... Gurea da, beraiena da, ero, bueno, eta nor zan, sufle patata diabruak asmatu zituen horrela. Frantses batekin etortzen az lakarren, bai. Martitzenetan, eta txistiak eta itxotzauko itxau, Zeba. Ba, hori, Epela. Bai. Bai. Bere puntuan. Hor, garrantzitsua da ekutzea, eta epela da guk holan jaten dugulako, hemen guk ohitura hori badaukagu holan jateana. Bestela, hotza badau ez, orduan, labean golpe bat ematen zaio, eta perdin da, ez zaio, hemen, fenomeno. Eta naiz, eta pekatua emon, mikrobuin labean be bai. 10 segundotan? Bai, baina, a ber, labea bero daukagun ontan. Gaur bai, baina etxien plantxan egiten bozu. Hori da. Bueno, gatzelarri pixka bat. Esan dagoa, bierno saltza aldamenian. Otako dio pixkat. Tak? Buah, zelako testuria, zego xua. Hemen patata hauek erolan bustitan, Eta bukatzeko, zer ez, patata batzu jarriko izkio hemen. Hau bai, hau, plater kombinatu dotore eta goxua, Bai. Eta bueno, a ber. Disimulatzeko igual entxalada. Osasuntxua nahi dut esan, hemen, bueno, patatak koipea gainetik bota diogu bakarrik. Bai, eta nik uste, hau, lagungarri bezala taratzen bozuelako, platera handi bat letxua eta entzalada batekin, horrekatu eta goxua. Bueno, hemen daukazue gure Chateaubriand azpizuna biarnotar saltzarekin. Hau, atzera? Bi eskuekin nola moldatzen izen, hau, ona, hau, kendu, hartu, eskua luzatu ona, hogi xerra bat agertzen da bapatean, erdi magoa ban naiz. Bakizu legunea eki juntzala 10 urtekin mago batek guztera... Zugakotzu zerrezka, ez? Labano joka zerroltzeko. Hau da gauza bat eskatzen dizu dena. Sukaldeko labana dia sukalderako. Daude labana beste batzuk badakit gutxi mozten dutela. Bueno, horri moldatzen. Honekin inbestazu moztia? Ez, baina hone bai. Hau da, aragian. Hau bai, horrekin uste dizu. Txoni, beste bat hartuko dut, barkatu. Ez, baina hori, mesedez, sukaldeako labanak. Bueno, eki, juntzan zirkora... Ez da pasatzen ezebez, erabiltzen bozu, ez da pasatzen ezebez. Bai, kamustu iten dira. Tikiz bat etxien, bueno... Kamustu iten dira. Hemen ezin da ibili horrekin. Kamustu iten dira. Bueno, juntzan, ekusten, mago bat. Bai. Ta zela magoarekin, baita, truko horren dana da, oso erreza da, dana trukoak ziren, oso errez ekusten zen nola egiten zuen. Zuen magiarekin, ez, trukoak ziren. Hori 10 urtekin. Arrapasak hemendik ibil urte bar. Bene. Bueno, bau, oso goxua. Nik uste sukaldeko labanakin goxuagoa, baina... No. Oitxe, segitxo entorreko gara, nik beste platero batein biot, kinoa eta barazki errekin. Eta ontxe, barazki jarientzako aukera bat. Bigain. Bai. Politxa, eta izango da kinoa, barazki herriekin, baina gero emongotzagola nikutu berezi bat, bai. Ospinolio edo saltxa batekin. Eta hori joango da, tainia, berakatza, limoia, ez da humus bat izango, ez dauka txitsiri horik. Ez, baina hori kenduta, saltza moduan, bai. Bestanak baditxu. Eta holan joango da. Lehengo kinoa egozingo. Bitxartian, barazkixak zatitxu, olio txoroda batekin busti, eta 30 minutu zerreko ditugu 180 gradutara. Gero, ospinolio bat ingo tainia, limoizukua, gatza, ura eta olio apurtxo bat nahaztuta, eta gero berakatza bertan birrindu eta nahaziko. Dana batera zerbitzatu, eta jan. Txura ona? Bai, bueno, desberdina. Eta ni tainia tartean badao, hor, saltza moduan, dana ala, bera bakarrik, ze hainbat errezetain ditu hemen, Patrik aipatu duena, humusa,
izan dugu hemen, baba ganus egin dugu, gozo moduan ere erabili izan dugu, ingen duen Jordaniako errezeta hori non taine gainean zan, eta azpian zan nolako granadakin indako sirope bat. Orduan, bueno, aukera ezberdinak, bai, eta guk hemen ez dago ohitura, baina han gozaltzeko eta herrialde arabiarretan beti tainean izaten duzu, eta jendeak ogiarekin bakarrik txigortuta jaten du, han bustita, erodan alakoa. Eta, bueno, aukera osasuntxu eta gozua. Bai, eta azkenean, beste herrialde batzutako gauzak bai, gaur egun integratuta edo ditugunak, ez? Alde batetik kinoa erabiliko dugu, beste batetik tainia, bestia, hemen gua... Ameriketatik ekarri zituzten piperrak sartuko ditu. Indela aspaldi, baina gai, egisa da gaur egun, kalabaza, alberginia, piper gorrixa eta olakuak, itxugula. Baina, bueno, bi ikutu lan exotiko jarriko ditugu, alatabe, barazkixak, honek espadi ez da beste zehozen nahi baduzu jarri, onarte ditugu bai. Oso, ondo. Hemen txen, proportzioa izaten da, kinoa bat, ura, bi. Bai. Hau, egortzen utziko, Bikain. eta bitxartian hori, barazkixak egingo ditugu eta saltza. Biteli eta errezeta ondan kinoa ero ez daukanak, beste zereal bat ero? Beste zereal, edo olako sasi zereal, itzen dana, pastakin bebai. Bikain. Bai, edo zein hidratokin ona geratzen da. Bikain. Bueno, tainiak, tai izenak birrinduta esan nahi du, horre herrialde arabiarretan, lehen idatzia 13. Mendekoa da, eta, bueno, badaki dute, badakite, parkatu, sesamo duela 4.000 urte, jenteak kontsumitzen zuela, baina tainian inguruko lehen idatzia ero, da, oindala, boixe, mende batzu. 13. mendekoa. Orduan, lehenago ziur ingo zutela, eotuko zutela eta holan, eta etxean egitean niko erresa da. Gaur egun, nik uste dut, barazki holan ero belardendetan denetan aurkituko zuen, supermerkatu ia esango nuke gehienetan ero tainia badaukazue, horra arabia. Bai, horretan danetan. Eta bestela sesamo hasiak erosten dituzue, eta izaten mozuelako robot potente bat, ero bestela esain potentea eta pazientzia handia, hor sartu eta birrintzen joan behar da, paretetatik bera jaitsi, birrintzen joan, oliba olio pixkatekin, ero batzuk ekilore olio pixkatekin, olio batekin, likido batekin, aldala olioa izan dira izela, lagundu, birrintzen, baina berez, ez dugu beharko ezer, oliorik ez ezer ez dugu behar. Egia da, oliok erreste egiten duela da. Bestela, jun birrintzen, eta bere koipea hasiko da, sesamoak bere koipea botatzen hasiko da, eta horrekin lortuko du, testura, krema testura hori, Alatabe, nik beti egisa dauen presixuan, ez ala pistatxo krema bat, normalen pistatxo krema gainera 18-20 euro kostatzen dituztela. Sesamo krema edo tainia normalian 3-4-5 eurotan egoten da, gainera, pote bat erositza hori urte osorako eixa baukatzu. Gure etxean ez, gure desente jate du, bai. Etxe normal baten, urte batekin, ondo, iraute dutzu, berez, nik uste dut, merezi dagoela erostiak, etxean itxiak, pazientzia baina niri behin estropa behin jaten olako, oindala aspaldi, justo tainia itxen ez, baina olako ur krema bat itxen. Berez, ez paukatzu olako potentzia danik bat. Hor inguruan gomendioak ematen da gero labanak sukaldekoak erabiltzen dituzu aragia mosteko eta gero katxila letxe. Ez, bueno, esan dago, tainia. Gaina sartu beharko genuke, Patri, koipea osasuntzuen atalean, ez? Egia da, ez da egunero jateko gauzak, ero bai, neurrian hartu behar duguna. Kontua da, oliba gomendatzen dugu egunero hartze, ez? Tainia sartu aldu, hemen azkenean, bueno, sesamoak bere uneko 53 koipea da, baina, esan dezagun, koipe osasuntxuak, omega 6 gantzak ditu, orduan osasuntxuen artean, proteina ere, euneko 17 dauka, orduan desente dauka, eta euneko 22 karbohidratoak, ez? Orduan, nik uste dut, gure egunerokotasunean erabiltzeko zerbait, nik egin nuen behin olako txokolate eta ur krema bat, eta botanion tainiarekin egin nuen. Eta beste ikutu bat ematen dio, eta bueno, esan dakoa. Aukera dauzkazula, bat izango da marroiagoa saltzen dutena, hori sesamo hasi txigortu egin egiten dute, eta gero dago bestea txuria, bai, hori da, sesamo hasi normalekin egiten. Nik nahi xadot naturala dana. Ze txigortua dana pentsatzeka daukala, zapore geixegi edo... Bai, potentia bada. Ena zain zalea. Bai, potentia bada, onartu behar dago potentia bada.
Bai, ba holaxe, barazkixak esadotzuetena. Etxien daukotzuna. Nik ontxe, kalabaza, tipula morea, gorria. Eta gero saltza izango da barazki hauek gainetik botatzeko, ez? Almoan nola da? Bai, gero dana batera, puxo bat... Bikain? Improvisatuko dingo. Eta barazkixak hori, zatitzen baditxuzue, zati berdinetan, berdin da, dana, 30 minutu labian. Bai? Espeziak bai hementxe onartzen dira, zigorrek patatai bota dotzana, baina bestela, nik gustatzen gatelan, olixua, gatza, eta gero egitea da nortasuna edo aputxo bat, ikutu desberdina saltzak eman gotzala, beraz, honei espeziak gehitzia, igual, geixegi. Beraz, gatzakin, barrura. Oso ondo. Kinoa hor dago, bor, hau ere, hemen egosten, eta lehengunean, txia eta zitzegin genuenean, sasi zerealak aipatu genituen, eta kinoa hor sartuko genuke, ez? Sasi zerealen taldean, hau da gizue, Hego Ameriketatik ekarri zutela, eta han berez, ketxuan, hizkuntzan, kingua erolako zerbait izaten da, eta Espainiarrek ekarri zutenean ona, kinua ero horrela ulertuko zuten ero, izen hori jarri zioten, eta horrekin edatu daia mundu guztira, ez? Horregun, hainbat lekutan dagoen osagai bada, eta ekoizle handienak Hego Ameriketan eta ero Estatu Batuak ere tartean daude. Itzein, lehenguan Patrekin hemen prezio asko dela, ze modan jarri zan duela urte batzuk, horre honek super elikagai bezala ero, ez? Hor taldean sartu zituzten, mundu guztia zizan erosten, eta, prezio pilatiko zan, eta batez ere, bertako entzako. Berez, oinarrizko janarixa zan eurentzako, asian arroza dan bezala, eta guretzako ogixa dan bezala, adibidez, eguneroko hidrato bat jaten dana, baina, asko garestitzu zan han, eta azkenean, ezin zabien jan, eta hori apenia, ez? Gaur egungo modak, leku batzutan garesti ordaintzen diela. Hori da. Kinoak, bere nutrizionalkia esan da, proteinak 120, kaltzio burdina eta magnesio dauka, vitaminak ere badauzka, aminoazioetan aberatza, omega 6, zuntzean aberatza, eta Patri, niko nire holan pixkat, ez dizuan ez ondo ikusten, egozi kinoa, oliba olioarekin naztu, eta horrekin maskara bat egiten duzu, zein hilean emonda gero, holako dirdira eta indar berezi bat hasiko, hori dira Julenen gomendioa. Justo pentsatzen abien, Bai, eta arpegi ere, azala ez dakini nola, kinoa hor daukagu, lasai, errezeta ondan, sobratzen bazaizu, hartu, egositako kinoa, esnearekin hasi, ore batekin, eta ero eman arpegian hori, eta ordu erdi izan arpegian. Luzukerrak arpegian jartzea baino, eta jogurra jartzea baino, hobea omen da. Gomendio hauek, esan da gero, erabilizazue jateko aukeran, besteak, auskalo. Nik nahi xaut jateko, Eskerrak taine ez dutun gomendatu hau hiletik eta aurpegitik jartzea, ze... Horrek ere dirdira berezi bat emango lioke denari. Horrek hidratatu da emango zotzun, olixua bintzat, bauka. Hemen txein duguna da, tainea. Bai? Limoia erdian sukua. Bai? Berakatzatala. Oliba olioa eta ura purtxo bat, eta holan ikuste zuen, saltza... Hau izango zen tainean alioli berzioa. Kusita zenba baratxuri bota diozun hor. Motel. Beti kexak agotxeat ikusatzen. Beti exageratzen. Badakizu, Patri, telebista holan dana antzatzera eta maten du. Vitali, zengo du. Denbora joaten nahi zaigu, kinoa aitea falta zaigu. Hori da. Labeko ere. Saltza purtsu baluzatukot. Betxu, honei geratzen jako, 28 minutu bauko denbora. Honei apurtxua gutxi hau, baina danain datorren dagoenien, pueltan etorriko gara. Balde batetik kinoa. Vale. Enja. Barazkixak. Enja. Eta saltzea de bai, hemen txe, enja. Vale. Berez, pentsa dut da igual, hau, oinarrian jarriko nagoela, baina, hau lan, koloretsu geratzen danez. Bai. Betxu, jarriko hemen txe, oinarrian. Eta gero ingo. Olako. Koiara da holan. Handitxo bat erdixan. Vale. Placer bakan daukau, afaltzeko hau, bikain. Ezkenean, barazkixak, zerea da, holako saltza bat, original haulan gainetik. Danakin eta belar usaintxu batzuk aukitzen baitxugu hemen bebai, bikain. Edo lehengo platera bebai hau, ez dakit, bigarrengoz, arrain bat edo arabi bat ola klantxa, janbiar badozu,
Lehenengo platetxo bat, prest. Hementxe kinoa, barazkekin eta tahini saltxarekin. Hemen daukazu sardexka? Eske benetan, Osa, nik lantza duten pazientzia lan honetan. Egia, baina honek sardexka Bai, bada, zor, bai. bale? Han. Han, texilikume. Bero. Baina saltza, bolako, ez da, kitsch bat, espanatxe bat, barkatu, nahi nuen esan. Barazki batzuen gainetik golan. Bai, ez da. Ikutu, Hola, altzatzeko? superrona. Ikain, Zalata hori. kafea egiten da gaura. Ai, ama. Janda gero, Zuza. gure etxean, Patri, kafea hartzen da. Hau esan da, bi arrostirala, zorien hemen zuekin, zekin jokat, parkatu. Bai, Eta zuek guontxea- gurekin. Eta guontxe kafi hartzera. Ale, agur. Da buena,